Ehun ikastolak, 4.500 irakaslek, 500 langile ez irakaslek, 57.000 gora ikaslek eta parte hartze zuzena duten haien gurasoek osatzen dugu ikastolen elkartea. Hezkuntza proiektu sendo bat gara. Euskal Herri osoan hedatua dagoen hezkuntza erakunde bakarra. Ikastola bakoitzak taldea indartzen du, eta taldeak ikastola bakoitza indartzen. Bi Europar kooperatibatan batzen gara. Ikastolen elkartea eta elkartasun ikastolak. Ikastola guztia gara bazkide. Lehenak elkarlana irudikatzen badu, bigarrenak izenean bertan dioen bezala elkartasuna du ardatz. Ikastola bakoitzak dituen ikasle kopuruaren arabera urtero egindako ekarpenetik elikatzen da elkartasun kutxa. Eta urtero banatzen da diru hori premia handiena duten ikastolen artean, ekarpen edo mailegu gisa. Azken urteotan, urtero 800.000 euro inguru banatu dira. Bere xede nagusia ikastolen bideragarritasuna bermatzea izanik, elkartasun kutxak helburu zehatz hauek ditu. Ikastola berriak sortzen laguntzea. Dagoeneko sortuta dauden ikastoletan, aktibitate estrategiko berriak abian jarri eta garatzen laguntzea. Inbertsio estrategiko berriei aurre egiten laguntzea. Tokian tokiko ikastola eta eremuetan, ikastola taldearentzat estrategikoak diren lerro berriak sortzen laguntzea. Taldearen laguntza behar duten ikastolentzat, ikasturte amaieran irikitzen da eskaera egiteko deialdia, eta hurrengoaren hasierara bitartean jasotzen dira eskariok. Batzorde tekniko batek aztertzen ditu elkartasun kutxaren laguntza behar duten ikastolen eskariak. Talde hau ikastolen elkarteko eta ikastoletako adituek osatzen dute. Hauek txosten bat egiten dute, eta balorazio batzordera igortzen. Balorazio batzordea ikastolen elkarteko artezkaritza kontseiluko eta zuzendaritzako kidez osatuta dago, eta txostena aztertu eta artezkaritza kontseilura eramaten dute behin-behineko proposamena. Artezkaritza kontseiluak txostena aztertu eta oniritzia eman ostean, elkartasun ikastolen batzar nagusian bozkatuko dira urte horretako proposamenak. Elkartasun ikastolen batzar nagusiak 2020ko laguntzak ikastola hauei ematea ebatzi du. Iparraldeko Baigura, Biez bat eta Angeluko ikastolei eta Kanboko ikastolen etxeari. Nafarroako Argia eta Ibaialde ikastolei. Arabako Bastida eta Argantzon ikastolei. Eta Bizkaiko Abusu eta Arrobia ikastolei. Elkartasun horri esker, aurrera aterako dituzte euren proiektuak, eta orain jaso dutena biderkatuta itzuliko dute ikastolok. Beren proiektu eraldatzailearen bitartez eziko dituztelako ikasleak euskaratik eta euskaraz.